Ikastetxeko irakasle guztiak koala erabiltzeko ikasketa buruak egin behar du hau. Sartu labur.eus/koala. Klikatu Empezar a usar este webmix. Izena eman, Sinbalun erregistroa egiteko. Eta hemen dago zure koala. Giltzarrapoa kentzeko, hau da, personalizatzeko koala, compartir klikatu behar duzu, eta parar actualizaciones. Giltzarrapoa desagertu da, horrek esan nahi du, orain, personaliza dezakezu zure koala, zure koaderno digitala. Blokeak mugitzeko, klikatu gainean eta arrastaka eraman. Edo bloke berri bat sortzeko, klikatu zuri den baten gainean, jarri esteka eta izena. Klikatu mostrar texto eta guardar. Horrela, bloke berriak sor ditzakezu. Bloke baten izena aldatzeko, eskuineko botoiarekin klikatu modifikar, aldaiozu izena eta guardar. Nahi duzun moduan pertsonalizatu.